Egunon, Mikel, Denis. Kaixo, egunon, Xabier. Tira, horri buruz ari ginen. Atzo Ayusok ospitale berri bat inauguratu zuen Madrilen, eta ez zen Espainiako ordezkaririk egon. Eta Ayusok ere dardoa botazion ia ministroari. Zergatik ez zen Espainiako gobernuko ordezkaririk egon bertan? Egia esan ez dakit. Hori da egi hutsa. Ez dakit zergatik etzen egon, ez dakit gonbidapenik ere luzatu egin zitzaion osasun ministroari edo ez. Uste duena da diru laguntzak edo babesa izan duela Espainiako gobernuaren aldetik, baina tira, ez naiz. Egia esan ez naiz kontu horietan batere aditua eta ez dakit gonbidapenik ere egon den edozein kasutan. Egia baldin bada eta danon esanetan dagoen kontua da, zientzilarien eta adituen eskuetan utzi beharko genituela horrelako kontuak eta neurriak, ez naiz ni izango ospital hori egokia ala desegokia den esango duena, ez? Iruditzen zait, segurazki adituek, zientzilariek eta batipat personal sanitarioak esan beharko duela benetan erabilgarria dan, momentu honetan beharrezkoa den halako azpiegitura bat eta horretan baino beste edozertan inbertitzea bazegoen ala ez. Erkidegoko eta udaletxeko agintariak bertan bazeuden, baina Pablo Casado ere ikusi genuen. Zuk ekitaldi propagandistiko bat ikusten duzu ekitaldi horretan? Egia esan ez dakit, iruditzen zait oposizioko burua bertan ikustea arraro xamar ere badala eta instituzionaltasun hori agian galdu egin dela, ez? Baina ez dagokit niri Madrileko politikari buruz gehiegi ere hitz egitea. Iruditzen zait batzutan politikariok ere hobeto egingo genukeela bakoitzak bereari heldu eta nahiko lan badaukagu hemen Euskal Autonomia Erkidegoan ere, eta iruditzen zait zarata gehiago ere sortzea horrelako kontuetan ez duela gehiegi laguntzen. Espainiako gobernuak momentu honetan buru belarri lan egin nahi du pandemia geldiarazteko eta horretan dauzka bere sentidu guztia jarrita eta bere eginkizun guztia jarrita, ez? Hortik aurrera nik badakit horrelako saioak eta betetzeko balio izaten dutela politikarion iritziak eta tira, adierazpenak, baino hobe egingo genuke eta nik uste dut jendeak ere eskatzen duela, ez? Ordezkarion aldetik serio izatea eta benetan sakonean dagoen kontuari buruz hitz egitea, ez? Hemendik egun batzutara gabonak datoz, horren inguruan gaur lurraldeen arteko komitea biltzekoa da, bilera izango dute Autonomia Erkidegoko ordezkari desberdinek eta gaur erabakitzen dena eta batez ere adostasuna lortzen baldin bada, importante izango da baita ere jendeak ondo ulertu dezan zeintzuk irizpide izango diren gabonetara begira eta horretan kokatzea nahiko nuke gehiago. Zulabi aholku batzordean mahai horretan esertzen zara, bertan erabakiak edo behintzat adostasunak eta proposamenak bertatik egiten dira, eta azken orduotan Eusko Jaurlaritzaren partetik entzun dugu pixkat eskua luzatu duela eta naiz eta Jaurlaritzari behar bada gustatuko litzaizkioken neurri murriztaileagoak ezartzea, adibidez 6tik 10 pertsonako elkartzeak baimentzea ere adostasunaren mesede erabaki dela. Hori hala da, zuk labi bilera horretan horrela ikusi duzu? Bai, eta nik jarrera hori eskertu egiten dut. Iruditzen zait benetan eraikitzailea dela Jaurlaritzaren aldetik jarrera hori adieraztea, alegia naiz eta agian hasierako jarrera Jaurlaritzaren jarrera zuhurragoa izan eta 6 kide gehienez bildu beharko ginela adierazi momentu honetan eskua luzatu du eta nik labin bertan ere adierazi nuen, ez? Iruditzen zait importantea dela ulertzea gure eskumenak inork ez dituela zalantzan jartzen, baina gure eskumenak ondo kudeatzeko interesgarria dela gure inguruan dauden lurraldeek dauzkaten eskumenak ere kontutan hartzea eta eskumen horien poderioz hartu ditzaketen erabakiak ere kontutan hartzea, ez? Bai Nafarroan, bai berdin zait, Kantabrian edo Gaztelan, ez? Edo Errioxan. Eta hortaz, importantea dela gaur bilduko den kontseilu horretan akordio eta konsensurako gaitasun eta jarrera apropos bat erakustea, aldan neurrian gaur ez da dinatera Autonomia Erkidego bakoitzak neurri desberdinak aplikatuko dituela, baizik eta aho batez gutxi gora bera halako konsensu zabal batekin adostu direla hainbat neurri. Horrek ere asko lagunduko delako gero neurri horien komunikaziorako, ez? Komunikazio importantea izango da, jendak ulertu dezan zeintzuk neurri, zeintzuk restrikzio, zeintzuk limite egongo diran gabonetan jakinda, ze hori ere badakigu,
gizarteak normalean horrelako egunetan nahia izaten duela besteekin elkartzeko eta bar, ez? Esaterako, aurreko eguneko labi batzordetik, atera zen, adibidez, erkidegoen arteko muga hori zabaltzea, Gabon egunetan, Gabonetako egunetan, etzen zehaztasun gehiagorik esan. Ez dakit mailan data zehatzik ezarri zen, edo gaurko bileratik aterako den hori? Bueno, nik berriro diot, aipatu ziren egun batzuk, urte zarran, urte berrian. Baina erkidegoen arteko muga zabaltzeko. Hori da, bai. Aipatu ziren hainbat egun, danok buruan dauzkagun egunak. Alegia. Gabon gaba, egun solte horietarako bideratuta egongo litzateke, ez adibidez abenduaren 21-etik urtarrilean 7 bitarte. Ezan leio zabal bat izango, egun propietarako. Hori eta beste hainbat kontu daude mailaren gainean, da hori da zuzen ere hitz egin behar dutena gaur arratsaldean bilduko dan bilera horretan, ez? Osea, nik uste dut importantea dela baita ere elkarrizketari eta adostasunari aukera bat ematea eta ikustea zenbateraino Eusko Jaurlaritzak eta gainontzeko erkidegoek daramaten jarrera irekiarekin posible dan mugak itxita egon behar duten, perimetrajea egon behar duen ala ez, zein egunetan irekiko litzateken, zein ordutegi, zenbat pertsona, horren inguruko halako adostasun zabal bat lortzen baldin bada, adibidez, gaur jakin dugu, Extremadurak berak ere, ez zeukala bere perimetroa ixteko asmorik. Eta orain arte ez du halakorik egin. Baina pres egongo litzatekeela horrelako erabaki bat hartzera, baldin eta horrek laguntzen baldin badu, halako adostasun zabal batera. Nik uste dut hori dela jarrera, eta Eusko Jaurlaritzak ere, erakutsi du jarrera hori duela, eta pres dagoela, naiz eta bere hasierako irizpideak beste batzuk izan, pres dagoela, bere eskumenekin eta inor zalantzan jarri gabe bere eskumenak mantentzen dituela eta gaur adosten dana rekomendazioak besterik ez direla izango, hori ere importantea da. Azken batean gertatu lehike hemendik, ez nuke nahi horrelakori gertatzea, baina hemendik Gabonetara bide horretan egoera epidemiologikoa txarreruntz joango balitz eta aldatuko balitz, erkidego bakoitzak mantendu beharko du nolabait ere gaitasun hori bere irizpideak eta bere neurriak eta erabakiak moldatzeko almenoa, ez? Badakizuk ez duzula erabakitzen, baina labi mailan zaudenez ni informazioari tirakari naiz. Ostalaritzan adibidez, ez dakigu noiz irekiko den, badakigu labia 9 berriz ere abenduaren 9 bilduko dela, baina zein izango litzateke data dena delakoa dena Ostalaritzaren urrengo pausua. Katalunia eta Nafarroan ikusi duguna, alegia terrazak bakarrik irekitzea? Begira, ez dagokit niri hori lehenik eta behin esan nahiko nuke ez dagokidala niri horrelakorik plazaratzea. Ni bertan gonbidatu bezala nijoa, nik eskertu egiten dut lehendakariaren gonbidapena nire iritziak eman alizateko eta Espainiako gobernuaren irizpideak ere bertan bota alizateko, baina uste dut komisio hori, bilera horiek serioak direla. Eta ez nuke nik ondo egingo hemen publikoki kaleratuko banitu bertan egiten diren hausnarketak eta eztabaidak. Nik ulertzen dut zuen lanak, kazetarion lanak galdetzea dela, noski, ezinbestean. Baina ez zait iruditzen serio izango litzatekenik gobernuak azkenean hartu beharreko erabaki baten aurrean nik nire iritzia aurreratzea. Deituta gaude datorren abenduaren 9 eta egun horretan ikusiko dugu zer da bai gaineratzen dena, zein dan proposamen berria eta horren inguruan gure irizpidea bertan botako dugu. Tira, pandemia kontuak momentuz behin-behinean alde batera utzit, eta aurre kontuetara jo aurretik, zu aurreko egunean nahiko kritikoa azaldu zinen sare sozialetan, Hernanin egindako etako preso baten ongi etorriari buruz. Kasu honetan, Asier Ormazabal Lizeaga, zen etako presoa, eta Hernanin esan bezala ongi etorri egin zitzaion, legeak momentuz eta egon diren ebazpenen arabera hori baimentzen du, ongi etorri baimentzen ditu. Baina edonola ere, zuk ez dituzu etikoak ikusten. Ez dut uste bakarrik kontu legala danik, ez? Nik uste dut momentu enten benetan presoen bergizarteratzerako bidea jorratzen ari denean, eta hainbat gerturak eta egiten ari denean, hain zuzen ere bergizarteratze prozesu hori laguntzeko edo. Ez paradogikoa iruditzen zait, agian preso horiek kartzelan egindako bide guztia nolait ere albo batera utzita, behin presondegitik ateratzen direnean, halako ongi etorri batekin bere ibilbide guztia idealizatzea, eroi moduan jasotzea herrian, nik uste dut bertan bera uzten duela gartzelan barruan egindako prozesu guztia. Nik ulertu ezaket pertsonalki, nola ez dut ulertuko halako senitarteko bat, lagun bat, hainbeste urteren ostean jasotzen duzunean,
alako harrera bat egitea, etxean, modurik xumenean, baino idealizatu egiten danean, eta horri alako eroizidade puntu bat ematen zaionean, nik uste dut bertan bera uzten dituela, eta batez ere mingarria dela biktimei begira, ez? Eta ez zait irudizten hori derrigorrezkoa danik, ezinbestekoa danik hori egitea. Nik bakarrik eskatzen duena da humanidade puntu bat, eta jartzea baita ere gainontzekoen azalean, eta pertsona horiek eragindako minaren poderioz biktima sentitzen diren hainbat pertsonen azalean. Ez dut uste gehiegi kostatzen danik, ez? Nik hausnarketa hori azaleratu nahiko nuke, maigaineratu nahiko nuke. Alegia, lortuko zenuke eremu pribatuan eta familia kutsuan egin ezkero normala ikusiko zenuke, baina ez ekitaldi publiko batean. Eta ikusi dugunez, ongi etorri horretan adibidez, ez grabatzeko eta argazkiak ez ateratzeko mezuak ere zabaldu ziren. Zuk hori nola hartzen duzu? Alegia, publizitatea ez emateko edo pribatutasun kutsu hori emateko, nola ikusten duzu zuk hori? Ez dut gehiegi pentsatu, baina horrelako ekitaldiak antolatzen dituztenek, ez baldin badituzte argazkirik nahi, agian da jakin badakitelako horrek ez duela irudionik, agian Euskal gizartean gero eta leku gutxiago daukala horrelako ekitaldi batek, ez? Berriro diot, nik uste badaudela moduak pertsona bati harrera egiteko, inolako minik edo hirugarren bati kasu hontan etako biktimei halako zauria egin gabe, ez? Iruditzen zait azkenan horrelako ekitaldi publikoak egiten direnean jaialdi baten moduan idealizatu egiten dela baita ere pertsona horren ibilbidea, eta pertsona hori ez da kartzelan egon ez dakit espada delituak egin dituelako, pertsonak hil dituelako, edo pertsonen hilketan parte hartu duelako. Nik uste dut hori dela zuzen ere egin beharreko irakurketa etikoa, ez? Gauza bada bakoitzaren asmo, bakoitzaren helburu, bakoitzaren proiektu politikoa, eta beste gauza bada herri hontan erail egin dela besteari bakarrik desberdin pentsatu izan dalako. Eta nik uste dut badala momentua horren inguruan hausnarketa etiko bat egin, eta bide hori neurri batean kondenatzeko, ez? Tira, Madrida joan da. Egun hauetan diputatuen kongresuan ari da eztabaidatzen, eta ondo bidean aurrekontuak bihar onartuko ditu Espainiako gobernuak. 2018ko aurrekontuak daude indarrean, eta 3 urte geroago berri batzuk egongo dira. Madrilen kritika dira Espainiako gobernuak komunistekin, Unidas Podemosekin noski, EH Bildurekin, eta Kataluniako independentistekin aterako dituela. Zein da Espainiako gobernuaren joera? Porque gu hemen behar bada ohituta gaude EAJ-rekin, EH Bildurekin, Alderdi Sozialistarekin, Alderdi Popularrekin, denak batera akordioak eta heltzeko, baina Madrilen badirudi ez dagoela oraindik ere barneratuta hori gerta daitekenik. Bueno, argi dagoena da gobernuak ez duela gehiengo absolutorik, inundik ere ez parlamentuan, eta behar aritmetiko batzuk ere badituela parlamentuan. Gobernua koaliziozkoa da, Podemos eta Alderdi Sozialistaren arteko koalizio progresista baten aurrean gaude, baina botuak behar ditu. Bere garaian, inbestidura egiteko ere, izan zituen aldeko botuen bloke horri begiratu eta hortik atera ditugu babesak. Hala eta guztiz ere, gobernuak ere saiakerak egin ditu, gainontzeko partiduekin, eta oraindik ere ari da biharko bozketaren aurretik saiatzen beste babes minoritario batzuk, alderdi politiko txikien babesa ere lortu nahian. Ciudadanosekin ere saiakera eginda, izan ere guk ikusi duguna dalako aurrekontuen mamira helduta alderdi politikoek ez zutela halako erresistentzia handirik erakusten. Gehiago izan dela, alderdi politiko desberdinen arteko, elkarren arteko betoak, ez? Eta tira, edozen kasutan aurrekontuak aprobatuko dira, hori da gobernuaren bete beharra, obligazioa, gobernuak beti beharko ditu eta beti bilatu beharko ditu eta derrigorrez bere bete beharra hori da babesak bere aurrekontua aprobatu ahal izateko, eta hori da erabateko naturaltasunez bihar gertatuko dena. Nik uste dut azkenean alderdi politiko desberdinek bere ekarpenak egin dituzte, bere emendakinak jarri dituzte, negoziaketa bat egonda, ezinbestean,
hemen zuk ondo esan desun bezala, ohituta gauderlako negoziaketak gogoratu behar dugu, indarrean dagoen Eusko Jaurlaritza hau dala, gehiengo absolutua daukan lehenengoa azkeneko, ezakit, 20 urteetan, azkeneko 20 urteetan. Eta horrek eskatu du, hemen ere negoziaketak izatea, urtero, aurrekontuak aprobatzeko. Eta hortan gabiltza. Aurrera pausuak eskatzen zaizkio EH Bilduri, kasu honetan, aurrera pausu etikoak behar bada, aurreko egunean Mertxe Aizpura egon zen, Ernest Yuki egindako omenaldian, aurreko egunean ere Jon Iñarrituk boxeko ordezkari bati aitortzen zion, eta bere sema hiltzuelako, Mallorcan, eta aurreko egunean Pablo Iglesiasek esaten zuen, aurrera pausuak EH Bilduk bai, baina Alderdi Popularrak ere eman behar duela lurzoru etiko horretan. Nola ikuste duzu hori? Nik ikusten dudana da, EH Bilduren kasuan, kontutan izan behar dugula, alderdi politiko legala dela, 5 eserleku dituela parlamentuan, eta ez daukala zentzua handirik, demokraziak onartzea, botu horiek ezezko bidean erabiltzen direnean, alegia akordio baten aurka bozkatzen dutenean, botu horiek baliagarriak direla eta danok onartzen ditugula, baino aldeko botua ematen dutenean orduan ez ditugula onartu behar. Nunbait kutsatuta omen daudelako, ez? Nik uste dut hori demokrazia indartsu batek eta, konfidantza daukan, bere buruarekiko konfidantza daukan demokrazia batek ezin duela onartu. Alegia, negoziaketa horretan aurrekontuei buruz hitz egiten denean eta enmendakinen bitartez adostasunetara iristen direnean alderdiak, nik uste dut, instituzionalizazio prozesu hori ere errespetatzeaz gain, agian babestu eta lagundu beharko gendukela, ez? Hori da, hain zuzen ere, betidanik ezker abertzaleari eskatu izan dioguna. Horrek ez du kentzen, inondik ere, ezker abertzalearen parte batek eta EH Bilduren parte batek sortu alegia, ze Jon Iñarritu aipatu duzu, baina Jon Iñarritu nik daki dela ez dator sorturen aldetik, baizik eta Aralarretik, eta agian bere ibilbidea bestelakoa izan da, baina badago ezker abertzalearen barruan zati bat, parte importante bat, agian gehiengoa duena, bere ibilbide horretan oraindik ere hainbat gauzen inguruko hausnarketa sakon bat egin ez duena. Bere jarrera zer nolakoa izan zen, iraganean, terrorismoaren aurrean eta etak egin zituen zarraski guztien inguruan, zein izan zen bere jarrera hori perpetuatu zedin. Nik uste dut denbora luzez irautzuela, besteak beste, babes politiko bat ere izan zuelako. Horren inguruko hausnarketan nik eskatzen diot ezker abertzaleari, ez? Baina bitartean horrek ez du esan nahi, bere bozkak onartu ezin direnikan. Eta Alderdi Popularrak ibilbide etikoa dauka horretik, Iglesiasek zioen bezala? Ez dakiz zerri buruz hitz egiten zuen. Aipatu zuen adibidez, Cayetana Álvarez de Toledo terrorista ditu ziola Pablo Iglesias aitari, publikoki, parlamentuan, edota korrupzio kasuak, horrelako eredua jarri zituen. Nik halako konparazioak egitea ez dakizen bateraino balio duen ezertarako, ez? Nik uste dut edozen kasutan eskuinak eta Alderdi Popularrak baduela ere bere etxeko lanak egiteko, ez? Badirudi egiten ari dela, edo saiatzen ari dela hori egiten, ez? Azken boladan ikusitu hainbat aldaketa, bozeramaileen aldaketa, hitz egiterako, edo boxetik ere aldendu nahian, ikusiko dugu hori benetan dijoan, hori benetazko estrategia berri badan, edo aldiz, egoeratik ateratzeko aldaketa taktiko bat besterik ez da, ez? Baina nik uste dut eskuinak eta bat Alderdi Popularrak mesede egin diola baita ere boxeri orain arte mantendu duen estrategia kontutan hartuta. Alegia, puztu egin duelako hainbat iritzi, hainbat posizio originalki boxenak eta eskuin muturrarenak direnak. Eta puztu egin ditu, agian beldurrarengatik, flanko hortatik, nonbait botuak galtzeko arriskuaz omen zegoelako, ez? Baina, nahita edo nahi gabe, orain arte mantendu dituzten jarrera horiekin, nik uste boxen posizioak puztu eta loditu egin dituztela. Etako presoen gerturatzeak negoziaketetan sartu dira, aurrekontuen negoziaketetan? Inondik ere. Presoek dauzkaten aurrera pausoak eta aurrera bideak daukate zer ikusia tratamendu individual batekin, legalidade penitentziario batekin. Presoan daudenean
zenbait pauso ematen dituztenean, egindako minaren errekonozimendu bat egiten dutenean, irakurketa kritiko bat gertatzen danean, presondegietan, kartzeletan dauden tratamendu juntak azterketa bat egiten dute. Eta azterketa tekniko hori da, gero vigilantzia penitentziarazko epaileak neurtu, aztertu egiten duena, eta horren poderioz, gerturaketa edo graduzko aldaketa bat eman daiteke. Baina tratamendu hori individuala da. Felipe Gonzálezen gobernutik hasieratik ematen hasi ziren, eta gobernu guztiek izan dute horrelako pausoak. Gertatzen da, bere garaian dispertsioa politika antiterroristaren moduan edo politika antiterroristaren parte bat bezala erabili zela, eta momentu honetan terrorismorik ez dagoenean, zorionez, hori ere agian azaleratu eta gogoratu beharko genduke, resozializazio edo bergizateratze prozesu horiek aregotzen diren neurrian, gerturatze prozesu hori ematen ari da. Baina ez dauka zer ikusirik politika global batekin, baizik eta banan-bana egiten den azterketa batekin. Eta hori, danok dakigu gizarte honetan, erabateko transparentziaz egiten ari delako, bai biktimekiko, eta ez orain. Ez orain, urteak daramazkigu prozesu horiek ikusten. Zentzu horretan, aurreko egunan egon zen Roberto Uriarte saio honetan, eta zuri bide horretatik joan galdera bat egin zion Denis Itsasori. Euskal Herriaren normalizazioak eta batez ere biolentzia politikoaren zikloaren amaierak noraino aukerak ematen dituen beste aliantza batzuk albideratzeko etorkizunerako. Podemos alduguren aldetik aspaldian dabiltza aliantzen kontua astintzen, ez? Zilegi da, baina nik uste dut alderdi politiko batek eta alderdi sozialistako kide naizen aldetik, iruditzen zait ere ezin dituela aliantzak bere proiektu politikoaren gainetik jarri. Aliantzak dira instrumentu bat. Aliantzak gertatu daitezke baldin eta behin jakinda zein posizio betetzen duen edo daukan partido politiko batek. Eta nik pentsatu nahi nuke alderdi sozialistaren bokazioa ez dela subordinazio bokazio bat betirako. Momentu batean adostasunetara iritsi gaitezke alderdi jeltzalearekin, kasu momentu honetan daukagun kasua bezala, bai aldundietan, udaletxetan, Eusko Jaurlaritzan bertan, Madrilen ere adostasun batetara iristen ari gera aurrekontuak aprobatzeko, baita EH Bildurekin ere, eta beste alderdi politiko batzuekin. Litzaidake gustatuko, azkenean azaleratzea alako irudi bat nun eta Partidu Sozialistak beti ere alderdi abertzaleekiko alako subordinazio paper batean kokatzen dan. Iruditzen zait, alderdi sozialistak ere merezi duela bere proiektu politikoa nortasun propioarekin zabaltzea, plazaratzea, eta bere ambizio guztiarekin saiatzea eta ernuntziarik ez egitea, inoiz herri hontan Partidu Sozialistaren lidergo bat izatera, ez? Eta koalizioak eta aliantzak bigarren plano batean jarriko nituzke, ez lehenengo plano batean. Aliantzen inguruan, labur-labur Loiolako kuartelari buruz hitz egin nahi dudalako. Irunen ikusi duguna beste leku batzuetan ikusi daiteke? Irunen ikusi duguna da, legealdiaren hasieran alderdi jeltzale eta alderdi sozialistaren arteko akordio hori etzala bete-betean aplikatu, ze egia da akordio horrek esaten duena da, normalean udaletxe batean alkatetza izateko posizioa dagoen alderdiak gonbidapena egiten diola bigarren koalizioaren bigarren partiduari, gonbidapen hori egin zitzaion alderdi jeltzaleari, alderdi jeltzaleak Irunen ez zuen hori onartu, etzan gobernuan sartu, eta paktu horrek ere albideratzen duena da, horren poderioz alkateak babesak behar baldin baditu, bere legealdia aurrera aurrekontuak aurrera ateratzeko eta udal gobernuari estabilitatea emateko, beste nunbaiten bilatu beharko dituela babesak. Eta hori da, hain zuzen ere egin duena, esango nuke Irungo kontua dela eta gainontzeko plazetan, udaletxetan, aldundietan, alderdi jeltzalearen eta alderdi sozialistaren arteko adostasun hori mantendu egin dela, ez? Ados, eta Loiolako kuartelaren inguruan, akordioa argitaratu, baina bi aste lehenago Espainiako Defentsa Ministroak zioen, kuartela bertatik ezin zela mugitu. Ze aldatu zen bi aste horietan? Negoziaketa bat. Nik uste dut danon begibistan dagoen kontua dela. Baina mugiezinetik mugitzera
tarte handia dago. Negoziaketak horrelakoak dira. Nik uste dut, honezkero ez gerala harritu behar. Batek dauka posizio bat. Negoziaketan sartzen da, eta normalean, negoziaketa bat exitosoa izan dadin, beti aldaketak egon behar dute hasieratik parte bakoitzak zeuzkan plantamentuetan. Eta Espainiako gobernua mai batean esertzen da, mai horretan jartzen dira hainbat aukera, eta azkenean adostu egiten da. Nik adostasunaren balioa ere prestigiatu nahi nuke. Egia, beti baldin bagode hemerotekarekin eta retrovisorearekin bakoitzak duela ez dakiz zenbat urte edo zenbat aste edo zenbat egun esaten ari ginen hori nolabait ere gainontzekoari leporatuz, ez genduke inoiz aurrera egingo. Nik pragmatismo hori ere eskatzen diot politikari. Beti daude mugak, beti daude saltoak emateko, ez dakit, halako formak eta dinamikak, baina kasu honetan, adostasun batera iritsi gera Alderdi Jeltzalearekin, Alderdi Jeltzaleak eskakizun hori egin du, eta nik balioan jarri nahi dut Defensa Ministerioak egin duen baita ere pragmatismo ejerzizio hori azken batean akordio batetara iristeko. Besteak beste, Donostian ez dagoelako inorolako zalantzarik, ez da Alderdi Popularraren aldetik ere, terreno horiek, lurzoru hori oso importantea dela ulertzeko Donostiaren ibilbidean eta Donostiaren garapenean. Donostiaren garapenerako ezinbestekoak dira lurroiek eta danok defendatu izan ditugu baita Donen Lortzaren garaitik ere lurzoru hori importantea zela etxebizitza publikoak alkilerrean egin alizateko. Baina kartela hitikan jartzen baldin bada, eta badrudi horrela egingo dela, 200 metro mugitzea da. Hemendikan 10-15 egunera, 10-15 urtera, barkatu, ez da arazo berbera egongo hipikako lurzoru inguruan? Alegia, hiriak handitu beharreko ase hori edo, ez da mugituko 200 metro? Donostiako udaletxeak egin beharko duen adostasun bat da Defensa Ministerioarekin. Diru bat ordaindu beharko dio Defensa Ministerioari lurzoruaren gatik. Lurzoru hori ez baita debalde. Diru bat ordaindu beharko du. Diru horrekin Defensa Ministerioak kuartel berri batzuk eraikiko ditu. Hortik aurrera atera kontuak. Baina diot, ez dago oso urruti, ez da 10 edo 15 kilometro mugitu dela kuartel hori, eta hiria handitze prozesu horretan, behar bada, etxe bizitza gehiago eraikin beharko dira, eta 200 metro eskasera dago kuartel berria, gaur egun kuarteletik horregatik diot. Ez dakit ni bertako udaletxeko zinegotzea izan dakoa naiz. Horrelako borondate bat egongo balitz, hau izan beharko litzateke momentua hori esateko. Azken batean akordio batetara iritsiko gera, edo hori da asmoa. Akordio horren poderioz, leku batetik bestara mugitzen baldin badira, orain arte behintzat udaletxeak ez du hipikaren inguruko interesik erakutsi. Horrelako interes bat izango balu, nik orain arte entzun ez dudan ezer dalako, orain izan beharko litzateke hori plantatzeko momentua, baina ez zait iruditzen udaletxeak hori buruan daukanik, inundik ere. Tira, militarrekin ez, baina Guardia Zibilarekin egonda polemika bat, irudi batzuk ikusiko ditugu, eta galdera luzatuko izut. Jerusalema, ikaialami, ilondoloze, uhambenami, hau dira Euskadin Guardia Zibilak, eta mundu osoan zabaldu den mugimendu bat, edo challenge hauetako bat, Jerusalema kantzatzen, mundu osoan zehar pandemiaren kontrako aldarritxurako bat egon da, baina egon dira Guardia Zibilako ofizial batzuk ere, horren kontra egin dutenak. Zuk nola ikusten duzu? Ez nioke garrantzia handirik eman nahi. Iruditzen zait borondate honez egindako kontu badala, saiatu dira momentu hontan gainera, nahiko tristezi zabal bat ikusten dut gizartean zabalduta dagoela, eta gehiago saiatu dira horrelako ekimen batekin irrifarre bat atera nahian egin duten kontu bat izan dela, eta ez nioke garrantzia handirik emango. Datorren gonbidatua, hemen egunon Euskadin, Bakartxo Ruiz izango da, EH Bilduko Nafarroko parlamentari eta bozeramailea, galdera bat eskatuko nizuke berari egiteko. Bai, pixkat lehen hitz egin dugunaren harira, ez? Oraindik ere, EH Bilduko parte batek edo sortuk eman beharko luken zenik ere, uste dut merezi duela bereiztea EH Bilduren barruan, EH Bildu koalizio badala, eta gian sorturen kontua dela gehiago, ez? Nik gehiegi estutu gabe, baino bai, gustatuko litzai dela jakitea, Bakartxok berak nola uste duen eman beharko liratekela etorkizunera begira datozen aurrera pausoak, iraganean gertatutako guztia, eta sortuk edo ezker abertzalearen parte handi batek izan duen jarrera etaren eta terrorismoaren iraupenean
zer nolako aurrerapausoak eman beharko lituzken horren inguruko gaitzespena edo irakurketa kritiko bat egiteko, ez? Zuri Roberto Uriartek egin dizu galdera eta horrengo egunean bakatxorrizi zurea utziko dizugu. Bukatzeko, Denis Itxaso, hemen politikariok eta guztiok eredu eman behar dugu, eta beraz, intimitate handian sartu gabe, gabonak nola pasatuko dituzu? Eztabaida handia daukagu. Orain arte, sei pertsonetan muga jarrita geneukan amarekin Anai Arrebak, baina momentu enten egiten ari gera hausnarketa etxean da ezer ez egitea. Bakoitza bere etxean gelditzea eta ez biltzea. Ama heldua da, 87 urte dauzka, eta ez genduke azken urtea izatea nahi, egia esan. Eta arriskutsua den neurri horretan, eztabaida horretan gaude. Erabaki gogorrak. Denis Itxaso, Espainiako gobernuko ordezkaria Euskadin. Eskerrik asko gurean izategatik. Mila esker zuei, plazerra. Denis Itxasoren elkarrizketa alde batera utzita, goizeko 10:07 minutu, abenduaren hasieran gaude, eta hoien malkorra tradizioa da, langabezia datuk ezagutzea abenduar eta ia guztietako hasieran. Gainera datu honak, ezta? Bai, Xabi,